Garagardoen inguruko podcast txorra honetara, eta, gaurkoan gaur igandea dugu eta San Bizenteko jaietako azken eguna, honetxe bertan petardoak eta ari dira azkeneko kraka eta bota berri dute, San Bizenteko Eliza aurretiko plazan, eta horrek esan nahi du ja, neguaren erbila, pasatu dugula. Eta udaberria gero eta hurbilago dagoela. Eta horretxegatik ere gaur igandeak urtarriak 25, ez dakit ez ziur non, baina suberoan gaurko eguneko asan lehenengo maskara dena agerraldia, eta astelehen asteartean, hau da, bihar eta hurrengoan, Ituren Arrutitz eta Zubietako joaldunak herritik herri ibiliko dira, euren arteko adiskidetasun paktu hori gauzatuaz. Eta hortik aurrera ja Lantz eta Euskal Herrian eta nik dakidala bintzat penintxuli iparraldean eta ditugun beste hainbat herrito hasiko dira udaberriari dika eta pizkunde berri baten gogoekin. Negua neko gogorra izan da eta. Eta San Bizenteko jaien inguruan, pasaren asteartean, eguaztenean, dastaketa izan genuen, Oskarreketa egin zigun olako dastaketa txiki bat. Eta horren inguruko txapatxoarekin nator, progestua ja, Oskarrek egin ziala gidoia, bertan agertu ziren Garagardoen santzu batzuk emango dizkizuet. Eta saspi bat edo izan ziren, orain dela pare bat egun atzera hartu genituen Garagardoak. Eta ohikoan gertatzen den bezala, alik eta Garagardo erresanerekin hasi ginen. Erresa baina nik beti izango dut, ni orain ja esnobismo kontu hauek eta ez zaizkit askori gustatzen, egia da, Garagardo txikik duten lana, aipagarria dela, batez ere norberaren merkatuarentzako, barne merkatuarentzako, Euskal Herriko merkatuarentzako, baina, akronimo guztiekin dago, erlazionatuta dagoen tontakeri guzti hori, askorik ez da gustatzen. Eta egia da, betiko Garagardotegien lana dastatzeko orduan, benetan, hortxe aurkitzen dudala nik divertimentua eta gustua, eta betiko konta gusten zaizkidela. Ez da zertan ere oso Garagardo arraro izan behar. Eta horretxegatik ere, dastatu genituen artean, lehenengo izan zen niri gehien gustatu ziztedana. Printzipio sarritu egin nuelako, zin gozoa zegoen. Eta hause, bera, Munich-eko Garagardotegi zaharrenaren jeles. Garagardo argi bat izan zen. Augustinen Brau, Badakizu Munichen itzein genuen, eta bestela orgoian utziko dizuet Oktoberfestaren inguruan egin duen beste podcast txaposo bat. Eta Munichen bost Garagarotegi daude beti-betikoak, eta horietarik aintzinatekoena Augustiner hau da. Eta hone badoka jeles bat etiketa berdea duena, eta horretxegatik ere, berde kolore hori aipatzen dute normalean bertoko jendeak eta Garagardo hontaz hitz egiterakoan, egia esateko, lagar familiako Garagardo bat da, badakizue, hori fermentazioa eta kontenedoraren edo inoxidabliaren erdiko aldean eta egiten duela, temperatura baxuagoa, berez legamia honek, edo legamia hau, ohikoaren mutazio bat dela, eta bere garaian, Alemaniarrak eta erabili zutela euren inguruan, hotza gaientzen den hortan, Garagardoak eta hartzitzeko, eta ohikoan gertatzen den, eta batez ere babieran, Garagardo gozoa izan zen.
maltetara eta balantzean diagoa zuena lupuaren aldera baino. Gainera lupulua eta etzen bat ere nabarmentzen, eta bueno, igual Garagardo horren akatsik larriena, hori izango zen, ez duela mingostasuna handirik beraz, mingotx kontu hori ez baizizu gustatzen, olako Garagardoak, egia esateko, daztetu balko zenituzkete. Ez dira Alemanian egiten diren pilsenen antzekoa, horiek badute, nolabaiteko mingostasun hori eta sudurrean ere badute beste aroma batzuk, izan daitezke lupuraren ingurura gehiago gultzen direnak edo maltarena, baino ez dira ingosoak. Hemen Munichen eta Babieran Garagardo gozoak maite dituzte, malta maite dute, bai argia, bai eta txigortua, eta horren inguruan beti euren Garagardoak olakoak izaten dira. Bai eta Oktoberfestean edaten diren martzen, tipologiako Garagardo horiek, bai eta geles bezalako Garagardo argi eta sorbilak eta gorputza oso liraina dutenak. Eta Agustin Errau, hortxe ikusiko zenuten imaginetan, niri lehenengo izateko, asko gustatzen zitaidan karbonoa ere, txinparta ere, iguale gehiagizko gozotasun hori, txinparta hori izan iguale kontrasta egiten zilona eta ekilibratu egiten zuena Garagardoa bera, eta horretxegatik ere, izugarrizko Garagardoa, eta batez ere klasikoa, eta ointxu ez dukoratzen, baina espaldinanik, egiten den estilo bat. Biarrena ere, Babieran gelditzen gara, beste Garagotegi oso mitiko baten, Stefana, honek antza dauka mundu mailan, inoiz gelditu ez den Garagardotegi zaharrenaren titulua, naiz eta, hortxe badirudi, urte batzutan eta hau litzatekela oso egoki izango, baina, printzipio sola konsideratzen da, eta Stefana, monastegia da baita, Agustin Errau izan zen bezala, gaur egunean, ez dut behiratu, baina gaur egunean ez dut uste monastegian egiten dene, baina Stefanen monastegi izaten jarraitzen du. Eta bertoko abadeek, Garagardo hori ekoizten jarraitzen dute. Stefanaren protagoniaren kasua, hau etzan lager bat, hau zen Garigardo bat. Oso osoikoa baita ere Babieran, hau konkretuki, basikoa zen. Badik zuen Garigardoen artean eta hauek izan ziren igual Espainiako merkatura heldu ziren lehenak, Franziskaner buru zutela, eta aietxik izan ziren igual importazioen bitartez, lehenengo eta artisauzko Garagardoak agertu baino lehenago, ezberdinak ziren lehenengo Garagardoak ikusten genituena merkatuan edo supermerkatuetan. Eta haiek bazituzten olako klasifikazio bat, Naturturb zenbat, Crystal Clark beste bat, Alcor-Frey beste bat, eta ez dakitea Dunkela baita. Dunkela izango zen, garai batean, bienan genituen Garagardo horiek, txigortuak zirenak eta laranja koloreak, edo hau baino ilunakoan marroskak izaten zutenak. Eta Crystal Clark bakarri zen filtraturiko Garagardoak zirela. Garagardoak oso tensoak dira, eta hartzitze prozesuan ere proteinak sortzen dituzte gariaren komposizioaren gatik, eta berez hori gero egartzen zaio bisualki Garagardoan bertan. Eta naturtube ditzen diren hori dira gehiengoa. Stefanarena ere naturtube bat zen, hau da, filtraturik gabekoa, eta berez guztiz gorputz betea zuen horietarikoa, etzena transparentia etzena, eta ohiko Garigardoa. Eta hau ere, bere platano tokearekin eta, desente ona, baldin eta gustatzen bazaizkizue. Askotan niri ere hauek, igual,
gras handia edo janari oso beteekin, igual erosoagoak egiten zaizkit, olan pinta bat bapatian edateko baino bera bakarrik. Janaria laguntzeko, hobeagoak dira niretzat bakarrik edateko baino. Nahiz eta gero udaran eta izaten duten nahiko tradizio handia, freskagarria dira. Nahiz eta, gorputzez ere nahiko beteak ibiltzen direla, Eta, hause ohikoena. Eta hau ere, Bavierako zigilu ofizialarekin, IGP-aren zigilu bera da, baina, München edo ez dakite, Bavarischen bier edo onlako konture bat jartzen du. Beraz, konturatutako garagardoa dira. Ardoan bezala, Denominación de origen Rioja, eta Toro, eta loko kontuak. Hirugarrena, hori ere, berezia eta espaldidanik probatzeko desiotan nengoena. Rauchenbier bat. Rauchenbier edo Rauchbier, zehazkiztakit esan nahi duen, edo garagardo errea, edo garagardo keturikoa garagardoa. Honetan, maltak azken finean, duten kolorea eta duten zaporea sortzeko, txigortu edo erra egin behar ditugula, edo berotu, nola baita esateko. Eta hortik ere, Maliar izeneko erreakzio horiek eta etortzen zaizkigu, eta, karamelo zaporeak eta alako kontuak. Antza denez, Bambergen, Baviera iparraldean, egosten zituzten, baina zuzenian, kehetu ere egiten zituzten. Antza denez, Erreton Pagoa eta Aritza, errez, berotzen zen malta guzti hori, edo txikortzen zen malta guzti hori, baina, bordetan gertatzen zen bezala, ez zegoen sua berton zegoen kearekin batera. Hau etzan kaldero bat edo, etzan beste resipinte bate berotzen, malta txigortzeko. Beste aldetan egiten den bezala. Beraz, malta horrek ere, kearekin kontaktuan dagoenez, zapore hori jasotzen du, eta gero hori, malta hauetxekin egiten den garagardoan, igarri egiten da. Eta Bambergen adibidez, marka honek, eta hori ikusiko duzu imaginetan, Klettenberg edo olako konturen bat, egiten ditu martzena, lagerra eta dunkel bat izango zena, oda beste Braun Mail antzeko garagardo bat, egiten du keheturiko malta hauekin. Beraz alde batetik, lager bat dugu, baina keheturikoa, usaino zapor horrekin, eta gero martzena eta bestea antzeko parezido. Eta kuriosoa dira, jendari normalean zaizki gustatzen, Bambergen oso ohikoak dira, eta ohitu ezkero nik uste, edo gauza bereziak, daztatzeko eskara joan behar, ez dakit nora superipa, ez dakizen bat 10 euro ordaindu eta ura forbatzen. Oso gauza betikoa daude, eta berezia dianak, eta artisau edo mikro braseri horietan ere askotan olako kontuak egiten dira, ze berezia dira. Nahiz eta gero, tokian tokiko esnobak horrelako gauzak ez zaizkien gustatzen, ez daude modan. Eta modan dauden ez beste totakri batzu, horiek hartzen dituzte ohikoan. Baina Bambergen kontu hau, gauza berriak probatu nahi ezkero, eta arrazoizko prezioetan, erdi litroko botellak bai dira, eta ez dakit 3 euro edo, 3 eurotan izango dituzue internet bitartez saltzen dituzten orrialde horietan, oso berezia, eta etxan eta daztaketaren bat egin nahi ezkero, eta nik uste egokiak direla baita. Eta gero hil kontuarekin hasi ginen. Horein artekoak lagre ziren, eta 3 ere alemaniarrak, eta areta goiago Bavierarrak ziren, nahiz da, Bamberg hori paraldean, Frankonia eta, badirudien beste hizkuntzaletik eta hegoaldeko Alemaniako hizkuntzak egiten dituzte edo dialektoak egiten dituzte, baina Bavierarekin ere badute berezitasunen bat edo desberdintasunen bat, eta beraz, hortxe utziko dugu kontu hau.
eta horiek lagerra zian, eta gero ja hil kontuarekin hasi ginen, eta hil kontu horrekin, lehenik eta Espainia mailan eta izun premio guztiak hartu dituena, eta oso garagardo trending topika, eta jende guztiak ezagutzen duena, mundillo horretan dagoen jende guztiak ezagutzen duena, eta tabernetan ere, leku askotan, topatzen duguna. IPA klasiko bat, bigarren generazioko IPA bat, lehenengo generazioko Brewdog eta punkipaiek izan ziren, eta haiek lehen beste batzutan ere aipatu duena oso meak ziren, gorputzez, baina kristoren mingostasune handia zuten, eta hoi ja, hasi ziren balta gehiago sartzen, eta, dira, ez dakit, gozatzeko eta, hobeagoa dira, nahiz eta, minkostasun puntu gara altu hori baduten beti ere. Gustatu egin bez zaizkizu, eta ez zaizkizu gustatzen, ez da gertatzen, ez hartu iparik, eta jazta, beste milaka garardo daude mundu zabalean, ipak kenduta. Baina, afizioan akitxetariko bat beti izan da, oso jendeak asko gustatzen zaizkion ipak, eta lagunei beti, horiek gomendatzen zizkien, eta hori izan estremo batera joatea. Torretxekatik ere jende askok, artisauzko garagardoak ipekin ezagutu zituen, eta guztiz atzera bota zituen, eta badago jende asko artisauzko edo garagardoaren mundu otara hurbildu nahi ez duena, guztia IPA delako, guztia IPA dela pentsatzen dutelako. Beraz, betire olako kontuekin, gomendiokin, beti kontu, ibiliz IPA oso garagardoen artean, estremotariko bat da, eta, ez da kasentzurik hortan iniziatu nahi dugun, edo hortan sarbidea mandien nahi diogun pertsona bati, olako garardo bat gomendatzea. Imparable, badakizuen, mango kontu horiek eta dituztela, eta edo matojilloa, ez dakite, orain ez dukoratzen, mango matojilloa, hortxe biliko zen, bien tartean. Eta, gero, Kataluniako Pirinaldeko Brown Ale bate daztatu genuen, eta bere kuriosoa, segero badakizue, IPek lupuloak, otsaienak mingostasuna ematen diola garardoa, baina maltek ere lan berbera egiten dute. Oso txigoturiko, oso belzturiko. Malta horiek, ez dute bakarrik kafe saforea eta olakak ematen garardoari, baizik eta gero gerta daiteke mingotxa ematea baita. Eta mingotxo hori nahiko ezberdina da lupuloak edo txaienak ematen dionarekin alderatuta. Eta esan beharra dago, Brown Ale honetan hori gaientzen zala. Malten mingostasun hori. Gainera, igual beste laugarreko garagardo ezagun batekin alderatuta, zelan da, buldo jarena. Kiskalerekin alderatuta, Kiskale badauka igual Belgiarren perfila handiagoa, zeneko gozoa da, eta mingotxa, aspaldian ez dudala probatzen, nik ez dut olakorik gogoratzen. Eta hau adibidez, hau gehatzen ziztaizun hemen estarrian eta nire momentuan ez zitzaidan askori gustatu, baina buletzen dute olako sentsazioak eta gustuko dituen jendea, topa dezakegula, eta gainera, nola bitezateko, estarriola mingotxorrekin usten ditzunean, beti ere, gehiago datea eskatzen dizula, edo behintzat edo sosak jatea. Aspektu horretatik ere, garardo interesgarria izan ziteken, Pirinetako beste hau. Etiketa argora zuen, eta izena nik ez dakitzen demontre zen, hasi que, hortxe ezagutzen baduzue, utzi komentarietan, zein duen izena Pirinetako garardonek. Eta ura eta gero, beste klasiko batekin sartu ginean, Triple Carmeliet, Belgikako beste garagardo bat, nahiz eta, honek tradizio aldetik eta, askorik ez duen izango, ez dauka ofizialki Belgikan dauden seioen aipamenik, trapista noski ez da, trapistak 6 monastegi
direlako bakarrik 6 edo 7, bat estatu batuetan dagoena, eta ja Holandan eta Belgikan ditu beste zirak. Eta gero badago Belgian Family Brewers, eta horren zeiorik ere zuen, beraz Triple Carmelit izango da, multinazional handi baten eskumenekoa, eta baina horrek ez du esaten, ez denik ganardo aparta, ze gainera honek 3 maltak, hiru sekale mota nahazten ditu bere senean, alde batetik bai gara noski, garia baita, hori batez ere espumita kontuan eta apar kontuan eta igartzen zaio laster batean, horre garagardo horrek garia duena, eta gero zaporean baita ere oloa antzematen zaio, loditu egiten bai du, garagardo hori, eta daraman alkohol kopuruari eta otsaienari, bide ematen dio ez bataz bestea askorik ez igartzeko, oso edan erraza den garagardoa, Triple Carmeliet, eta ez baduzu probatu oraindik, Belgikako garagardoetara sartzeko nahiko garagardo ona da, edozein katatan egon beharko litzatekeen garagardoa, Belgikako edozein katatan egon beharko litzatekeen garagardoa, baina industria handiak hartuta duena, baina hori ez da txarra, baldin eta produktua bera, ona bada edo behintzat, zenbaitzu irakaspen ematen baldin badizkigu. Triple Carmeliet. Eta gero imaginetan ez da agertuko, baina azkena, baita ere, laugarra agertu zen, agertu behar zuelako, eta Triple Carmeliet honen txez dutu goratzen zenbat gradu alkohol zituen, baina 8 inguruan ibiliko zen, Belgikako garagardo gehiena bezala, eta hori gainditzeko Imperial Stout bat behar genuen, eta hori justo laugarren tobaritxi izan zen. Honen inguruan, ez du askorik esango, baita ere, aurrekoan esan duenez, Black and Deep Drunken Proseko zea hura, hauek ja, niri perfilak eta neko berdinak eta egiten zaizkit, ardotan ere gertatzen da, ardoak gaur egunean hain dira perfektuak, ze gehien txoenak ere, antzeko parezio dira, nahiz eta matz bat bestea edo beste izan, horrek ere, gauzak, ez dakit pentsa, txirrindularitzan, potxakar bat izan beharrean 3 bagin duzke, 3 egingo lituzkete antzeko markak, eta ez dakite. Gorputza makina bat bezala dominatzen dugunean edo gidatzen dugunean, eta garagardotan eta ardotan berdinak gertatzen da, guztia perfektua egiten badugu, hor ez dago graziarik. Ardonak bai, garagardonak bai, baina guztia berdinak. Beraz, azkenean, kakaedan eta ura gustatzen zaigu. Eta hori da, eta segin barrerik, hori da ere, orain hain modan dagoen ipakontu hori, bide eman ziona, hain ziren ezberdinak, ze derrepente jendeak esan zuen, hau bai gustatzen zaidala, baina, gure buruarekin, fidelak izan behar gara, egia da, eta horrek ere, baten batek bota zuen Oskarren orain dela 3 eguneko edo 5 eguneko kata hartan, gure lagun batek lehenengoz IPA bat probatu zuen, Usaian, izugarrizko Usaian zuen, probatuta, eta esan zuen, gomitxu zaporea zuela, eta egia da. Guri hainbeste gustatzen zaizkigun, eta hain modan daude eta infamatu diren IPA kontu horiek, gomitxu, bilizaren, gomitxuta gero geratzen zaigun bilizaren zapore hori dutela, edo antzekoa, beraz, ez pentsatu, gero, normalean niri, orain, ardotan eta, hori gustatzen zaizkite, herriko ardoak, elako, vinos de pueblo, eta horiek, fallos beteri daude, baina ematen dizkie, grazia bat, 40-50 euroko ardoek ez dutena. Ze azkenean, perfizioaren joten direnez, dana dira berberak. Perfizioaren aurpegitan baita, perfizioaren zentruan
akats bat ikusten dugunean, arek dauka, benetako erakarpena, eta ez aingeru bat, begien aurrean izatea. Hori nahiko sin sustantzia eta zintzangre direlako. Bueno, onarte gaurko kontu hauek, San Vicenteko Oskarren garagatokatariko ingurukoak, eskerrik asko berari gidoia egitearren, zuei bideo txorra ikustearren, eta urrena, tio! Ardo gorri nafarra, ardoriko berena, ardo